Atzaldeon txoriene, zelako betekadia, hemen barikuen txorienen ondo janginun, gero 24an gabon gauian, gero 25an, arnasa hartu inbizue bai, Ni txintxo bilinaz, eta kirola indot gainera. Bai, horregatxiko paritu dotzue ora atzekue? Peio, triste alde batetik banau, Patri. Ze, iaz elektrikoa oparitu zian olentzerok. Eta aurten esan dut tripatxoa botatzen hasi naizela, eta hobe dudala pedalak emateko ara bueltatzea, eta bueno, pedaletakoa, kresto katxarroa, eta horregatik jan aldot nahi dudan beste, eta ikusitakoa gaur hemen dugu menua. Lasai, gaur ez daukagula errezeta harinik, beraz, hau inostian, hartu bizikletea, eta igual, Durangora ino junzeik, miramonetik Durangora igual, bizikleten junzeik, ez? Ilundu ingo da, ez dugu atargirik, ez zerrik asko. Hemen inguruan ibiliko naz. Ba, ez da erreztea harina, ze gaur inbideguna da, azpizuna, txerri azpizun betea. Eta, ideia, ez, ezkenian, 24 eta 25 gabona die, baina, 30 arte, txorienen hemen erreztak ekarrikotzu dugu gabonetakoak. Beraz, zelan ningu hau? Lehengo txerri azpizuna zabaldu engou, eta gero foie gras patiarekin igurtzi eta irugiarra jarriko gainean. Azpizuna bildu engou, soka batekin lotu eta plantxan engou. Apur bat txigortu arte kanpotik. Bitartian, ingou porrua berakatza eta tipula erregozi, gorritxuta dauzenien pikillo piperrak gehitxu ingou eta kosinatzen jarraitxu beste 10 minutuz edo. Gero, ardua gehitxu, 5 minutuz zu bizian kosinatu, gero labeko erretilu baten barazkiak jarri azpizunakin, 200 gradutara 15-20 minutu, eta gero bukatzeko, barazkixak birrindu saltxe balde hortu arte, eta azpizuna xaflatan moztu, da hori jarri gainetik. Ez da txartu egongo, ez da? Bete zara? Ez que erranik urrengo harina jarri dudala, baina proposamenu. Nik uste dut, hasiko nazela hobeto lehengo, tipula da porrua eta erregosten, ze horrek eraman gozta, denbora geixen, ez? Holan, barazkixak ondo erregosteko. Honek, erregozi bidie, 2 aldiz, ez? Azkenean, sartaginen egin biditzugu, eta gero, labiame bai 15-20 minututan egongo die, beraz? Gutxinaka, joango gara. Kontua da, 15 minutuan ero labian eziela bukatuko egiten, eta ero nahi badu saltza batein gehiago, ez? Azkenean, birrindu egin behar da, eta labeko 15 minutuekin ero, 10-15 minutuekin esen bukatuko. Orduan, komeni da lehenengo olako erregostaldi bat ematea, eta gero labean bukatzea, eta gero orduan bai, birrintzen dugunean, saltzaiteko inungo arazorik ez. Eta azpizuna aipatu da, azpizuna da beti izaten da, ez, jatetxetan eta eskontzatan batez ere lehen, ez dakit gaur egun eskontzatan, baina eskontzatan garai batean, beti ematen zen, bigarren... Itxoin, baina, ez tozte zugaldetu bezak karreztan olentzerak niri? Zure bizikletean horan arro kontatzen da, niri zekarri baina mundu, baina eske sare sozialetan jartzen duzu Patri zutana, nire badakigu, bidaia oparitu dizula. Patri, eske hori da, zuek sare sozialetan... Zuk ez tozu sare sozialetan bizikleta jarri, ez? Ja, 15 bizi ikusi dota. Bizikletan, ebelinaz. Nola, zuek sarenak, nina followers, uzara? Influencer. Influencerrak ez daukazu sekreturik. Suposatzen du sekretu batzuk baiet. Bateon bat baukat, Bateon bat bai. Baina, olako gauzak eta jartze dituzue, eta, oin, desiatzen hau, hor zue guzki gozotan, guemen freskuran gaudenean, zure argazkiak ikustekoak, baina, ez dut zut bikiniko argazkiri biderik, asik lasai bide, Gatzan motzetan eian, balio digu. Eta bestela, komendautuko justezuz, oparitu zuztien olentzelotan, bidai bat lantzarotera joateko, urtarrien. Sekutxan ez tozu ezabaltzena, nanguk umen aurrean zabaldu inbartu dutana. Gero, kitzu liburuak, erropa, olako gauzak, bai. Arrazeta liburua izan baiet. Ez betxu, aurten ez. Baina bai, ez dakit, beti horan opari potoluena, esan da bidaia. Ez da gauza txarra, bidaia etzea esan... Politxa. Zuei ze opari indotzu, bidali guri idatzi, txorienea bildu daitebe.eusera, eta esan ze oparitu dotzuen, olentzero ondo portaudan, zuek ondo portau zaien urtian zier da olentzero portaudan, berez? Bai. Eta kontatzen dut zuen. Ero ez padu zuenei kontatzea, ez dugu kontatuko. Eta idatzi aldi guzue, zuen eskontzan aragi mogan zer emon zuten? Azpizun altzegoen. Bai, nik okaratzen den horan eskontzatan, joan nazen eta da bai, beti. Azpizuna? Bai. Azpizuna solomilua.
Nik azkenean, badakizu, haragi txala, ero animalitatik atal xamurrenetakoa. Baina normalian txalana atal dozti, Gaur txarreixana inbidugu, baina nik normalitean... Beixana. Ni nahi hau eta aukeran beiana. Normalen, azpizuna ero lan, atatzen den jatetxelan beiana izaten gehiago, korriskagoa bada, argitxoa bada pixka txalana izango zen, txal tamainua. Baina, hor nik jandu da inoiz, azpizun gozoana, zan, nahiz goratzen ze jatetxetan atatzen zuten, baina egiten zuten, txingarretan erretzen zuten, baina zuten erretzen razioka. Osua. Pieza osua, osorik hartu, bildu egiten zuten arian, pieza osoa egin, eta hortan jakinin behar da, eta gero gugri hemen gustatzen zaigun moduan ateatzen zuten. Hau da, puntuan. Eta barrutik gutxi egin da, eta hori. Eta holan egiten jakinin behar da, eta zeukan, azkenean, txingarran da puntu guzti hori, eta ero barrutik xamurra zegoen. Ze, kao, ez duzun ez mosten, ataletan ez duzun, galdu ere gutxio galtzen du, azpizun horrek. Suku gutxiago botatzen ditu. Eta, hori da, gozada bat. Hor gero, hosteleizan egon ginenean, teknologian beti erakusten ziguten atal ezberdinak, ez? Buru aldea gogorra hori da Chateaubriana, gero erdi aldea turnedoa. Chateaubriand. Gero turnedo erdiek aldea, eta filet mignon da bustana, ez? Hor jatetxetan asko egiten da, bakiz hor, tamaina ezberdina daude. Batzuk egiten dutena da, plastikoarekin bildu, txurruzko txorizo batein ondo prensauta, eta horrekin lortzen dozu, ze bestela, Chateaubriandekoak dira lodiagoak eta handiagoak. Besteak, pixka txikiagoak eta borobilduak. Horrekin lortzen duzu denak izatea borobilduak eta tamainu berdinekoak. Eta kozinatzeko garaian komeni da danak berdinak izatea, ez? Horretako egiten dana egiten duten duen... Gutxenaka formi emoten edo. Hori da, plastikoarekin bildu egiten dute eta forma ematen diote, nahi duten tamainan edo hori. Beitu, hemen jarritxut, hau txerrixana da, beraz, nik ez dakit txerrixak bebe daukan hori filet mignon da horako atalak. Bai, hau, ez dakit zezat izango den, baina ontxe zabalduko. Bitartean, hori, hemen tipula porrua eta berakatzak erregosten. Hemen berdin da esposu holan fin zatitzen, ze gero hau, hori, erregozin bida, gero laban erregozi bida, eta gero birrindin bida, beraz, berdin da. Orduan, zoiese, bai. Olaxe. Gatza bota hotzat, eta ontxe, joango gara azpizunakin. Beraz, txerri azpizuna hemen, laban bat, eta hau moztu bidugu, liburu forman esaten da bezala, ez? Nik liburu forman, ez dakidan liburu forma, baina, hemen erditik mosketa bat, baina bukatu arte ez, zebestera bitan zatituko zinuten. Eta hori tarteko forma izango zen. Hori da. Orduan, holan zabaltzen joen bizari, apurka. Beraz, holan marra imaginario bat moruan, eta holan zapaldu. Da holan daukotzue, hori, zabalik. Eta ontxe, betetzeko askoz berrexagoa da, ez? Ontxe ingo duguna da hemen, igurtzi foie gras patearekin, eta jarriko irugiarra, eta joango gara biltzen. Irugiarra emango du barruan, atzo sobra, onjoak erabile dituna? Onjoekin barre oso ondo geratzen da. Hemen dan aldo zue bota, azkenian etxeteko zena, piper herriak bebai. Bakaiagoa sobratu zaizula da, sartu bakaiagoa. Turroia eta bakaiagoa ez, mutil. Guro zuena ez. Patri, badau errezeta bat. Logikak esamaten dut zuena. Baina, badau oiasko iztarrak turroiaz betetakoak. Bai. Eta goxua geratzen da. Injozu? Bai. Egin dugu, eta benetan goxua geratzen da, eta, aranpasak eta sartzen dira olako gauzetan. Bai, egisa da. Aranpasak bada tipiko bat, eta aranpasak azkenean, erodatillak eta olako sartzen dira, hori gozoa da. Ez, hemen da, gozo puntu estra bat, baina gutxi jarrita ematen dira olako ikutu bat, eta perretxiko batzuekin da, olako, turroia, normalean, aranpasa sartzen dira, baina turroi pixka sobratu zaizuena gabonetan, ziur sobratu zaizuena. Hau ziur sobrau jatzuela bebai. Gurian hori ez da sobratzen? Ez. Gu patea ez, guk foa hartzen, ez gara, normalen foa hartzen dugu beti. Bai, ez, igual patia da. Ezberdintasunak hemen esan bat ditu, ze batzut danai pate deitzen diote. Pate. Patea da gibela oinarri duen naski bat. Non, beste osagai batzu botatzen diren, dana ondo birrintzen da, eta gero egosi iten da. Hori da, pate. Eta foa, bakarrik da, zaten dana mikuita, jaten dana hori igurtzita, baina gibelan formarekin hori zaten da, eta txorienen egin duen baita, da gibela bakarrik, eta onduta doa, gatza, piperbeltza, azukrea pixkat,
patxar pixkat, koinaka o armainaka ero erabiltzen dela normalean, Bai. eta hori izango zen foie. Eta hori bai egoten da, foie freskua, saltzen Eta dagoela foie hori, freskua, bai, hori da. freskua hori plantxatik pasatzen Hori dana, da. eta saltzen dago hori potokua, dala gehiago, bai, gurtzeko da ogitxi gortuekin Bai, baina jateko. hori izango zen foie. Pate bat izango zen ja, gibel hori erabilita, gehi Bai. beste osagai batzuk botata. Bai, eta eta hori horregatxe- birrindu iten da. Eta normalean, pateak egiten dira, bitu, egun baten inbar dut hemen. Etxean inuen egun baten, da Eta oso foie gozoa bakarrik da, ahatiana, ez? Eta patia izan leike, bai, Erantzarra txerrixena, baina pate, ez? Izan leike txerrixena, izan leike, ba, atzo ingauen sardinena, bueno, atzo ez, barikuen ingauen sardinena. Gure zerrendarako. Ales, apuntau. Oiasko patea egin behar dut. Eta hori egiteko, saltzen Oiasko gibeltxuena. Oiasko bai, gibeltzuekin, bai. egiten nolako kanpainako pate, oso goxo bat, etxean egiteko erraza da, eta benetan, eta usuen seme alabak eta pate hori ogitartean jateko, eskertuko dute. Bueno, Eta zuen poltsikoak ere, ze gibeltxo horiek oso merkea dira. Bai, nik horri bakitzu ze erostet txakurrai. Bai? Bai, Ba, horrek nire txakulai asko gustatzen gara, oiaskuan, ba, hankatxuak oiaskuan gibelak, eta horre kaskerilla saltzen dagoena, baina oiaskuanak, bai, nire pila bikoteak gustatzen. biko berdina egiten du. Erosten dio, niri erosten dit. Eta ni prestatu egiten ditut etxerako horiek. Eta guk horrek kipula pila batekin olan erregosita, nire amari piloa gustatzen zaizkio, Maialeni piloa gustatzen zaizkio, guk olako gauzak. Hemen, igurtzita. Eta ontsi jarriko, ba, hori. Bai, zerbait zartzearen iruki arpiskat aurkitu dut hor da. Karne Hemen, japar lehen dugunez. esan duzuna, ez turroia edo... Hor barazki batzuk gero Esan sartzea duzu bada, gero bai. erreko zinula bizikletiakin, ba, bueno, Bai. kasu injot. Bueno, azpizunak behianak eta nik 3 kilokoak eta egote badaude, eta zupentza 3 kiloko azpizu batetik, 15 razio atara dituzu. Pero, bueno, 10 oso onak. 10 oso onak. Eskusabala, 15, gehi, segun ze guarnizio jartzen duzu, da aurren Bai. zer zanen, 200 gramokoa. Dira, 200 gramo... dastatze menu baten edo igual bai. 200 gramo ondo da, azpizuna. Bai. Normalean azpizuna beti izaten da, postrea baino lehen da ona. Eta postrerako toki pixatin behar da beti. Eta, bueno, azpizuna, hori, gero prestatzeko moduak. Guri hemen gutxi inda gustatzen zaigu, baina hori bakizu oso personala da. Lapurtuko eta tutarixa. bakoitzak nahi duen modu. Eta joango ga, honi, bueltak ematen. Biltzen. Biltzen. Eta hori, Azkenean, bueno, ba, holako gozoki bat izango bazan bezala. Eta orduan hau, ba, biltzeko da gero plantxan egin bidogunean eta laban sartu bidogunean, ba, holan biltzeko. forma berdina hori da, forma Bai. berdina mantentzeko eta politiarako, eta Esa ez da zigorrek kameratik kanpozuk, badakizu bridatu da lotu. Eta nik ez dakit, baina badakit, bueno, josten eta trentzak itxen, beraz nik nire modura ingot, ez dakidan uste modu... zu egiten moduan erakusten? Bai, itxikotzut. Alba da, ez? Hola, nahi gozu zuek ikasi. Egia da. Nik holan inbinauen jarri binotzen, ba, orako desberdintxuak, eta ya está. Atri, kusi, eh? Bai, erakutzi. Lehenko, Bai, hartzen du. Moztu gabe zer. bai. Hartzen duzu. Korapillo bat hemen. Bat, Eta joaten Eta zara bi. holan biltzen. ez. Ez. Hartzen duzu. Zu jolastu zuen eskaniketara? Bai, baina holan ez. Aio. Hartu, sartu hemendik. Ah, Tak? Iztutu. beitu. Sartu, hemendik. Tak? Ondo, praktika eukasua, Ez dutu. Oiasko batzuk eta gaur egun sarea saltzen dute. Egia esan, azpizunak egiteko. Bai. Zuk inbar duzu, Patri. Nik erakutzi dut, eta zuk. Uf, Venga. ez pentsa oso venga. trebiana zenik, Hartu. A ber. Zuk, hau utzi lurrean. Utzi lurrean. Hola? Ez. Holan jarri, Holan, Bai. eta Bueno, holan edo holan, ba, bueno, geixau sartu zeike, bai. ero sartu, eta ero, ekarri honen hemengo aldera, eta Tak. Ei, ke guai. Badaukas. Patriren jarraitzaileak urrengo bideoa Food Diarion badakizue. Nola berridatu azpizun bat, nola lotu. Eta bueno, Oiaskoarekin ero behar Zigorren dio, ero. kolaborazioarekin, etorriko zaren esukaldera erakustera, jarraitzaileei. Bueno... Ordainuko zut. Ez, gabe. Baina, gero, igoko Ordainuko zaizkit. zut, baskaitxoren bat, edo, Jarraitzaileak igoko zaizkit nire sare sozialetan. Gure busu bai, igual aipatuko zut, ta. Bale, zuk aipatu. Bueno, hau aipatuta, aragia erosten duen gabonetako agian pasatu ingara erosten, eta bakizu araginak esaten, digo, hau 3 lagunetan jan, erosi bat zuen paketean da, iraungitze data badauka.
hor, ikusten baduzu, bi egun falta dira iraungitze datarako, arategian erosi eta hiru egun etxean da amazkila, bueno, bota ezazue, bota ezaitezte derrigortu hori jaten, izostu inalduzue. Hartu, nola izoztu? Gaur egun izozgailu daukaten indarrakin, ondo bildu plastikoarekin, garrantzitsua, zestela erre iten da, hotzak erre iten du baita ere, ondo bildu plastikoarekin, eta izozgailuan sartu. Eta gero, beti desizosteko, hartu eta kanpoa oskailuan utzi gordeta. Ez sartu mikroin labean, ez kanpoan ez. Zuk ekartzen dozunean, temperatura baxuan kosinatzeko, balengo gunean izin arrautzak, eta bai, hori, aparatu hori, hau ekartzen dozu, bai, utxian enbasatzeko gailu hori. Hortan bai, aragixar sartzen bozu. Bai, hombre, hori eukin eskero, hobe. Bai, askoz behobeto, azkenien ez jako izotzik sartzen, ez jako hainbeste bakteriaik sartzen, eta nire izozgailuan sartzeko nik ez daukat, eta, bueno, olentzeroia datorren urterako ingotzat kinua, baina, bai, horako bat guzteko jaten, azkenien hori euskailurako bai pentsatzen puntazo bat. Eta betu, truko bat, jakiteko nola jakin oiaskua izoztua dan saldu dizuten eroestan? Nola? Ez dakizu? Ez? Ezurrak. Ezurrak beltzak geratzen dira. Oiasko bat izoztutakoan, desizosten danean, jote mazate toki batera, eta oiaskoa jaten duzue. Eta izterrako ezurra ikusten duzunean oso iluna, ze normalean dauka kolorea, ez da, gure azalan kolorea ero oiaskoan ezurrak, ez? Ilun ikusten duzunean, hori da, izoztu egondalako oiasko hori. Eta hori, niri gertatu zaiti inun, eman ziate tokiaten freskoa zalakoan oiasko erosi nuen, eta ero prestatu nuen, eta izoztutakoa izan zen. Bueno, hemen, botakoia piperrak, nik badaukan ez poto bat, azkenean gabonetan bebai, sobraten die potuak, baina potuak ez di sobraten ez dauke irungatze, iraungitze data luzia daukie, baina, bueno, baldin badukotze batzukolan gozuak jarri zeike. Honei, bezala pipermorro batzuk ordinak eta jazta. Eta zagarra. Azpizunakin oso ondo eretzen da zagarra ematen, Patri. Bai, zagar herria, ez da? Hemen zagarra, konpota sobratu zaizela, botai oso pixkat. Saltzari emango diolako ikutu berezi bat. Azpizunakin, azken gauza, aztu inzait, txingarretan erretzen baduzuel, plantxan erretzen baduzuel. Gogoratu, aldala sardezkarekin ez zulatu buelta emateko. Oberena, zerekin? Buelti eman. Horrelako pintza batzuk, utzi hemen aldamenio ze segitxuen inbio. Bai, lehen esan dugu, ostra gu gogoratu garritzen ze, guk txingarretan nahiko desente lan indoguno, beti olako pintzak nahi eta nahi ez egon behar di. Eta hori da, azkenean ez zulatzeko eta azkenean hor zukuak eta ez botatzeko. Bueno, hemen utziko apurtxo bat, bota dugu txakolixa, edo, haukitzen bozue, ardot txurixa edo zein, eta ontxe, azpizuna plantxan. Plantxa hau da, nik hau etxien daukot. Hau da, indukzioa behar du azpian, indukzioa behar du azpian, hau ez da entxufatuta doi esena, da indukziozko bat, eta azkenian, sartzen dozu, eta emate dutza berua plantxa osuai. Bai, sartak emat, izango bazan moduan, baina ez ondixauan. Bai. Ondo dago. Osi ondo dago. Eta orduan, bakarri nahi dugu, txigortzia holan gainetik ikusten duzuen moruan. Nik esan du, zelako irugiar usaina etorri zaidan da, claro, irugiarra hemen koipetxuak eta... Hemen geratu da, dana zabalik. Orduan, emango hau. Ikutu bat, 4 aldietatik. Gainera hau, Patri, gero, labeko erretilu moduan ere erabili alda, ez? Bai, sartu bihau, hau ze, honek azkenean likidua dauka, bestela, orduan beste erretilu bat erabili dio. Bai, nahi dut esan, hau, oiasko bat erretzeko. Esaten du, bai, eta erosiko bakarri plantxa moduan. Ez, plantxa moduan balio dizue, baina labean gauzak erretzeko balio du. Eta pizkotxo bat egiteko baita, honek gaina gaur egun honek ez dienak itxatzen da hori. Bestela, plantxa hori egiteko hijitu esoa ditzen dana, berdina, hemen honek balio digo, orduan, erabilera ez berdina. Eta gero bebai, nik pentsatot politxa dela platerian atarateko, maixan zauz, da hemen atarateko. Bai, holan, hori da. Pasaizu erretilua, ze hauia, ez dugu nahi erretzia, beraz, hemen botako. Ja, barazki erregosixak ardauakin oinarri bezala, gainean jarriko txau. Azpizuna, hemen urbilduko, eta hau, labaradoia, 15-20 minutuz, da sekitxun gatoz.
Bueno, bixon artien erabaki dugu, azpizuna labien dauen bitartian, zigorrek egingo dau, platerian lagungarri bezala entxalada harintxo bat, ezta? Bai, asmoa zan, bigarren errezeta moduan zerbait harina, asteburu hontan gehiegi jandugunez, zerbait harina jatea, eta tartean, fruitu zoragarri hau sartzea, ez? Granada dela. Eta gaine, erakutsi jendeari, guk hemen gaizkirik etzen ditugu granadak. Bueno, nik neu bintzak gaizkirik etzen dituen, orduan erakutziko dizuet nola iriki. Zer ingo dugu? Bueno, eskarola uretatik pasa, garbitu ingo dugu, gero granera irikiko dugu eta bere aleak atarako ditugu, gazta freskoa ataleda moztuko dugu, intxaurra puskatuko ditugu, ospinolio bat ingo dugu limoiarekin, gatzarekin eta oliba olioarekin, eta baratxuria igurtziko dugu ensalada atara behar dugun katiluan, horre zaporea emango dio, eta hor nastuko dugu ensaladako osai guztiak. Lehena! Granada. Askotan egoten da, egunkarixetako eta denbora pasatan, fruitu bat daukana Espainiako hiri baten izena. Granada. Bueno, hau da Moiar Granada, izendapen, jatorrizko izendapena daukana, eta, hau eltxe aldean deitzen diote dela fruiten erregina. Zeratik, koroa daukalako. Hau izango zen bere koroa. Bueno, hau da sasoia, gaina zuaitza izan gara Kostabalankan, eta aukera izan dugu bertako nik Granadan zuaitzen nekin nolakoa zan. Egin zan, altura txikia dauka. Txikia? Zerako txikisa? Bueno, eskuakin hartzeko modukoa dana. Beraldean eta makurtu inbarzara batzuk hartzeko. Ez da palmera bat bezala. Ez, txikia. Altura, haundiena, ni betu zei altura dauka. Bai. Olakoa. Handienak. Askoz gehiago ez zeukaten. Eta ez dakit hori nahi eta induten gero jasotzeko erreza biteko, baina, bueno. Eta hau guk hemen, normalean, askoten ikusiko zu erditik hola moztu. Bai, eta gero holan zabaldu. Eta goiara batekin, pla, jo. Da, nik esan, gadetu ziaten, zu nola irikitzen duzu bolar? Sakrilegio. Aleak ezin dira moztu inoiz. Orduan, nola iten da? Hartzen da, eta hemen buruan, mozten da, barruraino beharrean, azala pixkat, eta lauki bat iten zaio. Lauki bat, txak. Eta azkenengoan, hola hartzen dugu, eta palanka pixkat egiten, txapelak entzen dugu. Bitu. Tak, hemen daude, gure aleak. Orain, hemen dauzka, holako membrana gero izango ziren, ikusten da hemen, laraina moduen atalak nola daudenak azalanak haragi eta haragi bitarten. Horietatik, hartu eta moztuko du, baina ez bukaera eraino. Bat, hemen dauka beste bat. Eta horatarako da. Nik konta una hemen historia bat Granadakin eta nire aitonakin. Zebera joan zanean eitzen zerbitzu militarra, hegoaldera, trenian sartu da eman zotzien fruta bat jateko. Da Granada bat bota zotzien olan, eta esan zera jaten dan, hau, osea, bota zotzien hori da horrezkero gero, buelta usanen Euskal Herrira, Granada pila gustatzen gako, baina, gero, hemen, ez zauen oitxureik, da ez zauen, da orduan ikusen lehengo, nik egia da, gure lagun baten etxean ohitura zeukaten jateko Granada, eta nik, hori, jateko holan, eta hau, holan banaka, eta Euskal Herrixan nahiko berrixa da, ez? Bai. Ni jogurrakin gustatzen jat. Ni noren jogurrakin eta olo malutekin. Daula jatet. Bueno, behirikitzen da horrela, hemen erdiko zurtoina kendu iten diogu. Jo, eske holan askoz berrexagoa da. Eta hemen, beira patria, hau argazki baterako, bitu ze politxa dan, ale haue gorriak hemen. Bai. Eta hemendik, oin, bueno, bagu behar ditugula. Hau berez egiten da, hartu, eta holan. Bai. Hola, ez ditolan gaizki esan du. Zergatik ez. Ikusi zaitut holan ja. Bueno, baingo ituena, eta gaina ez dira, bertakoa dira, benetan, erra dira Granadak, horkoak eltxekoak. Super gozua, Bai. Eta hau, bueno, ensaladan, zukua bai iten dute hauena, eta zukua bakizun nola iten dute, Patre? Nola? Larainak zukutzeko gailuarekin. Bai. Berdina. Erditik moztu, jarrian, eta hortik atatzen den zukua. Oberena da likuatzea. Baina ez daukan antzako likuadora, beraiek, eta aina ekarri zigutenan, probatzeko olako zuku bat, eta zain jo, ze ona. Antioxidatzaile pila badauzka, benetan Granada interesgarria da, eta oin da neguan sasoia. Beraz, erosi? Egin zeike. Nik nire bai gustatzen lehenko gunean inauen, Instagramen igona bidixo bat, eta inauen albergini pate bat, hau babaganuz. Bai. Eta hor jarri notzan goian. Granada gainean. Bai, Granada gainean, holan perrexi apur batekin da olixuakin, gero gixakin.
oso onak. Bai, ni norbean entzaladan, gero... Ensaladan asko erabiltzen da, Bai. jendea bauko itxura. Inauen bebai hemen txorienen zu egon zinean palman, inauen albergini batzuk laban, jogurt saltxakin, eta gero botan otzan hori bebai gainetik, da nik egona gustat jat. Guk egia esan etxean ez dauko itxuraik, Bai. oin ekarri ditugu batzuk, eta ume jandute, baina, claro, honek eman behar dizkizu, ja zurituta. Bai, gomindako bebai ez dakit, gominolak ematen dago, gomindak txikitxoak orduan, nik uste dut guztauko jakela, ez? Bai, honek zerbatan moduan botatzeko gai, ez? Txikiak izan zatenean ez duzu inoiz big boligrafoarekin da arroza holan... Zuk hori ez duzu ezagutu? Ezagutu bai, baina nien nintzen olakoa. Zuk hori ezen nuen eitzen, ez? Informaraz. Nik ez da, niri kontatu indiate, niri Patri kontatu indiate. Bigurri aurpegi bat, zu izan zara bigurri xasi. Ni aurreko hilara noten nintzen beti. Zigortuta. Izenakin juten zalako. Bueno, hemen nik uste dut hauekin desente dauzkadala. Bai. Utziko ditut hemen. Eta esan dakoa, ez dauka misterio handirik, Da hori gero ondo mantentzen da, ze askotan ez, bat zabaltzen dozu da lanpila bat dauka hori, zabaltzia, gero ale guztixak kentzia, surtoinak kentzia eta dana, eta hau mantendu aldozu adibidez, olako taper baten eta oskailuan, bai. Bai, honekin auken. 2 egun, ez? Bai, hombre, hau, oberena da, beharrala, junirekitzen eta jun jaten. Eta gero, hau atal zuria, hau mingotzagoa da. Baina antza, Granadan osagai on guztiak eta onura guztiak hemen omen daude, gehiago dauzka. Hau izango zen, beraiek gaur egun... Zezapore dauka honek. Mingotza da? Bai, superrelikagaiak eta ez da gizu gaur egun modan daudenak eta? Ba, hau superrelikagaia izango zen, bai. Baina horretik esaten dute, zukuan egiten baduzu pixkat hemendi berortzen da. Orduan, bueno, oso zagun garriago dela. Nik uste eta hoi, hemen ikua ibilina izen redatzen. Batzuk utzi ensalada gero apaintzeko, mesedez, denak ez jan. Hemen gordeko itxut. Bestela gehiago badauzkat. Bueno, gazta freskoa. Nire lagun batek esaten duen moduan, gaixoen gazta. Bueno. Ez. Nik egunero, ia egunero saltzeko hau jaten dut. Hau, ogitxi gortu hon bat. Eta azpian marmelada ero estia. Eta gero hau gainean, eta kafesnetxo bat aldabenean, eta iturri eta zoriontsua. Lehen gabitzen komentatzen ez, elikagaien bizitza, lusatzia edo zabaltzia. Ez, kroketekin horrein buruz egin gauen berba, potuekin, patiekin eta horan. Eta ontxe, ez dakit irakurri dozun, baina ontxe silikon balin ikertu daue txakurren bizitza lusatzia. Ze egon die probak itxen, olako eltsuekin eta insektuekin, eta lortu daue euren bizitza bikoiztia. Eta txakurrekin ja frogak egiten nahi die? Urrengo froga txakurrekin izan bida, eta, ikertzaileak esaten dau, berez froga finala edo definitiboa izango dela, gizakisekin etxeko. Zu Laister proposatuko izu, zigor iturrita daukazu hor, nik berakin egiten ditut esperimentu guztiak, bera probatzen dudana, nahi bauzue, usten dizuet, nire lankidea. Horan, broma bat ez, esaten zana, batek esaten zaren, joda, zuk segatxik itxen dozu hain beste kirol, da segatxik hartzen dozu honek irabiatu berdeak goizien, da segatxik jaten dozu hain osa esuntxu da, segatxik altzatzen zara goiz, da ez dozu botaten parrandarik ez, eta esaten zaren beste batek, geixau bizitzeko ta, holan bizi nahi dozu geixau? Ez dakidan bizitza oso ona da. Hori zimaz, broma. Hor txiste bat basauen, zelan zan. Hartu izazu egunero, jan izazu, ez dakit ze jaki holan bat ez dana oso esan zazu, ez dakit bardez. Zia zerbak. Egunero jaten bauzu, bizitza luzeago ingo zaizu. Luzeago ez, luzeagoa iningo zaizu. Biziko za urte berdina, baina ingo zaizu luzea bizitza. Baina hori ni jendeak askotan galdetzen dit. Zuk hor, kirola egunero iteana eta hori, ze esfortzua, ze nekea, ze behar da. Zuri atatzen gatzulako, da guzta bitxan gatzulako. Nik esatatzen, zuk atzo gozaldu intzen duen, ez? Bai, gaur gozaldu indozu, ez? Bai, bihar gozaldu indozu, ez? Bai, niri bardina da, niri gustatu iten jade, ez da behar bat derrigortutan noala kirola itera, ez dakit ondo, ez? Behar dut, zuk lo iten dozu egunero, atzo lo intzen duen, gaur lo ingo dozu. Berdina, ez da... Batzuen dago, ulertzen du sufrimendua dala kirola itea, eta beraien buruari gogorrein berriete kirola iten juteko. Baina ni, natural ateatzen zait. Gustoko jatzen zure, hori saukotzun Doberman horren bizitza lusatzea?
bere egunean, edo ze pentsatzen gatzu, Ba, hombre, naturala da, antinaturala da, ematen dau Black Mirror telesaian kapitulo bat, ze pentsatzen gatzu. Black Mirror ez dut ikusi, egia da, bera gazte hiltzala, infekzio batekin, 11 urtekin. Bueno, gazte, txakur baten dako 11 urte, bueno, baina gaur egun 13-14 urte, nik uste nuen beste bi ondo zegoelako, fizikoki oso ondo, nerekin mendira jutezan egunero, orduan ondo zegoen. Nire azan Doberbana, baina barrutik Pekinesa, jakin dezazuen. Txasizara, kanpokoa zan, Ferrariana, baina barrukoa zan, Sea 121. Eta ondo zegoen da, pena eman zidan ondia. Jatorra zala, igual dauki ospia izatiko oso... Honegia. Bai. Honegia, zan... Nire bai, aurpegi holan dauka, aurpegi txarra, ez? Dauka ospia izateko oso txakura agresiboa eta holan. Kea. Baina, da super jatorra da, super forma da. Jabiak dira. Eta nik naiz eta duna asko maite da, bueno, txorina ikusten bozue, baki zuenik txakura asko maite dutela. Nauen olako ikerkuntzarako sartuko, eskenean, nik uste dut, naturala da, bizitzia, bizi-bizarena. Eta, eskenean... Amar badia amar, eta amabos badia amabos, baina duin behintzat bizi. Zeni be esaten duana, ez? Bizi 100 urtera arte, bai, 100 urtera arte, eserita ez dakit nola. Ez dakit, nik uste behar da kalidadea, ez? Bizitza kalidadea. Hobe dala, kalitate on batean, urte asko beharrean, 10.000 pastilla hartzen, eserita egun guztian, eta, nik hori, totulazten. Bueno, truko hau, niri beti, behintzat nik eskarola beti ezautu dut baratxuriakin. Eta nik gure etxean baratxuria beti bota izan dio txikituta. Baina badago jente bati, zaporea gustatzen zaiola, baina agian gero atalak eta harrapatzia ez. Orduan, ensala egin behar duzuen tokian, hartu, igurtzio lan baratxuria, eta gero hemen nasten dugunean, beste osai guztiekin eskarola eta hartuko dute baratxuri zaporea. Eta ero aurkeztuko dugu, baratxuririk ez da ikusiko, ez dugu holan koska ingo baratxuria, baina zaporea izango du. Eta hori nahi dugu, guk zaporea nahi dugu kasu honetan bakarrik. Orduan oin, txelando azpizuna. Kotiatzen zogonaz. Nik eskarola, nik azalberreak eta botatzi izkiot, bakite horia eta jaten dala normalean, baina gurian, eta gaina berdia bingotza da, eta honek gibela garbitzen du, orduan interesatzen zaigu. Batez ere, asteburu gogor eta luze honen... Jota beste badator, Ointxe, gabuen zarragatoz. Justo aurten asteburuan gainera jauzide bisak. Bai, batzuk azarre hongo diez, ez da beli brau. Batzuk egia da gorri... UMB bai gabiz, baina, posik. Patre, gure lana batzuk esango du, zuen lana oizta lana. Goizeko 6etan egunero jeikitzen dana, ero gaueko txanda iten duena, eta nik lagunak hainbat ditu kuadriakoak gaueko txanda iten dutenak, eta ostra. Hori, gaina, astebete goizez, astebete arratzaldez, astebete gauez. Eskenean dara... Gorputza ez da hoitzen. Ez, eta erritmoa guzti zaldatzen gatu. Seguro. Balen, erakutzi dozu granada nola zabaldu, ez? Eta batzuk bai banana edo platano bai txarto zabaltzen daue. Hori egia da, baina atzekaldetik zabaltzen dana, Patri. Ez dakit, nik bakitzu... Nik hori entzun dut, Ikusi nauen magia truko bat, telebistan txikitan da, beti itxen nauen, eta da, zuk hartzen dozu banana bat, hartzen dozu horratz bat, orduan alde batetik horratza sartu eta gora bera egin da holan atara. Da gero berriz errepikatu da holan mozten dozu xaflatan, baina bakarrik ikusten dozu horratz puntuak. Orduan jartzen dozu holan banania eta zurik zuk seme-alabei aldo zuin. Hori trukoa erakutzen bari ez baina. Da atara labana eta gero holan kanpotik banana ikutu barik inolan Eta gero banana zabaldu eta dau xaflatan moztuta zezuk horratzakin enjotza zu barrutik. Nahi hori txikitan pila bat itxen dauen da, mundu osua, nira mamak, igual 45 aldiz inotzan emakumiai, da nira mamak 45 aldiz, da zelako ondo, beti itxen zuztan, beti harritzen zen. Legunean izan genduen baskari bat, eta eraman nuen honen izokin ketua, xerra oso bat, nahi nuen nik moztu jende aurrean. Baina ez zeukaten da moztua bakarrik zeukaten. Baina ez da nabaritzen moztua da hona, eta esan zian, gazen, horrek txorien egin zagenik. Zu, atara izokina holan, jarri holan gainean da egin. Eta gero atara xerrak, eta ikusi dut dana flipa bengo da. Esan, gazen, 40 urtetik gorakoa diela, ez da lagun behintzako. Baina ia da ikusita holan, ezan nabaritzen moztua zegoela. Igual moskor badabiz. Ez, baina guk barekoa dana kirolaria janen, ez da hori olako. Kirolarik ez da zuen. Ez, inoz, bakarrik kirola. Kirola eta familia. Ez derik ez.
hori dana. Bale, hemen, honek ez dauka sekretorik. Hemen, osai guztiak nazten botako ditut, gazta freskoa hemen botako dut. Intxaurrak hemen botako ditut. Eta ere esan dakoa, ospina erabili beharren, limoizuko erabiliko dut. Baina zuek nahi izan ezkero ospina erabili, libre daukazue. Eta ero, danan hasi, granadak bat egon bat geratzen bazait. Ona bota, eta izango da, nik hau ontzia besterik ez daukat, Patri, azpizuna izan beharko dio. Azpizuna badagoenean, ataratzen du, eta bia batera ataratzen ditu. Perfecto. Badoia. Lasai egon main mutil. Uiene. Txoin, ontsa itxikot. Oi. Lekua. Bai. Listo. Buah. Itxura gozua, ez da? Bai, raziokua gainera, hau gitartean sartu ezkero lan. Txak. Bukaio. Bai, azkenean bero mantentzeko esan dozu. Bai, holan komenia. Eta gaina pausatzea, beti labetik atatzen badugu edozein aragi pieza bat, oiasko bat ere bai, 10 minutero komeni da, atatzea eta holan pausatzea eta zuku guztiak eta plak hor geratzea. Betxu, lehen ez dut esan, baina ere inotza bota dutzat. Ere inotza bota dutzat, azkenean honek eman gotza. Bai, aroma oso gozua. Orduan, hau inbida, azkenean saltxa bat inbidu, orduan hau birrindu ingo, ez? Hemen gogoratzen dutzuet, indogula erregosi, tipula, porrua, eta berakatza, gero bota du txakolixa, eta honek piper gorrixak. Beraz hau birrinduen gau. Eta gerituko da, oinarrixan jarri biogun saltxa apurtxo bat. Eta truko bat, zuku guztiak eta erabiltzeko, gero hemen urbero pixkat bota, eta saltza nahi dugunez, pixkat lodia gero ikusten badu, likido gutxi daola, hemen salda izan ezkero salda, baina, holan, zerbait beroa, eta oin nazi, kontu zen, igual, bestela, holan hartuko? Bai. Holan, bai. Ondo? Zara erreko? Ez, bai, erretzena baina disimulatu, irriparre, marra. Holan txik, esmoil. Bueno. Letxe, pero... Labatik atara berri dauta. Vale, saltzia, hor. Bueno, lehenko irabiatu ingou. Bai, hau desblokatuko du txerri atzamarrak. Listo? Kontu zurrekin. Bai. Bueno, eta hemen nik lehen esan dizudana, dagoeneko limoizukua listo daukat. Hemen daukat olioa, ospin olio bat ingo du honekin eta gatzarekin. Eta gero, gazta bota dio hemen, granadak hemen dauzkagu, intxaurrak hemen dauzkagu. Eta limoizukua aipatuta, bueno, limoia zertarako da ona. Bueno, baratxuriak erabili dituzuela, garbitzeko azidoa daukanez, usaiona eta usaiak kendu egiten du. Gero, atzaskalak eta garbitzeko erabiltzen da, garbigailu moduan bebai erabilia da. Gauza asko garbitzeko, ez da zuritzeko. Bai. Azkenean, bueno, hau bat zegoen, ez? Ez dakit, Da Vinci kodea pelikula ikusi baduzue, ana agertzen zen idatzi eta papel bat lehen antzina guri erakutsi ziguten hori. Zuke limoizukuan untatu. Eta papel batean idazten zenduen hemen, esan ikusten ezer, eta gero erretzen zendunean pixka zuarekin azpitik, hor bapatean iluntzen hasten zen, eta letrak agertzen hasten ziren, ez? Eta ana agertzen zen Patriziaren, azpizunaren errezeta sekretua. Limoizukuz idatzi da. Orduan, bueno, holako gauzetarako eta, bueno, limoiak, eta gero, bueno. Hortarako, bai, balixo dago, ez da? Bai, limonada gozo bat eiteko, edo zertako, limoiak, bueno, zenbat eta zenbat errezetain ditugu, gozo gintzan asko erabiltzen da, gero hor guk, bueno, inditugu eunek, nola da, Peruko errezeta... limoi zizpuruak? Limoi zizpuruak, baina gero bebe bai, nola da, baina zetatzen, arrei gordinak Zebitxian nahi eskoa da limoia, eta zenbat, bueno, gauzatarako. Joango gara, hau arixa askatzen. Bai. Eta honek azkenean mantendu dau gure azpizuna, hor ondo lotuta. Bai. Eta gure betegarrixa azkenean ez ataratzeko, ez? A ber, joango gara gutxina askatzen. Hone, patearekin, ez, indio jarra, nola ingo, oiaskoa ero ingen duen baita, ez? Oiasko hemen patearekin beteta, ingen duen baten. Txerri patiarekin, ez? Txerri patiarekin, kaneloiak inditugu bebai patearekin. Azkenean patea, bai. Nik ez dut asko erabiltzen etxien, normali, baina... Gure etxean astero espadago gitarteko bat pateana, ekia sartu ditu. Bai.
eki oso salea da. Patea asko gustatzen zaio. Baina horbe, betikoa, pateak eta patea daude. Patea osasuntxua badaude, ona, kalidadezkoak, eta badaude, pate merkeagoak, ero. Fitu, zelako, ona galditzen den, aspizuna, eta justo erdixan, irugiarra, eta foie patea. Orduan, moztuko itxugu, xafratxo batzuk. Fruta pixka be sartu beharko dugu gaurkora, ez? Bai, sartu iso. Bueno, hemen gure granadak, txak, beldur gabe, granada desente izan behar duenek, intxaurrak ere, bai? Hemen ingo dugu olako, ez? Euskal Herria Alicante inguruarekin olako kombinatu bat, gure intxaur zoragarriak. Zanik bitxartian, hemen botako saltxa oinarri bezala. Saltza krema. Bai. Hemen gure barazki saltxa eta jarriko temen. Gaina, ez? Holan kolorea pikillona, ez? Patri, azkenean, pikilloa badauzkan ez da hori, hor zaporea pikilloak emango diete desente, eh? Bai, emango zia. Da, hemen dauko lehengoa eta bigarrena. Aspizuna, betia, irugiarra eta patiakin. Eta eskarola, granada eta gazta, ensalada, fresko. Joen ataratzen, sardeska eta labana. Bai, lehen bipers nituen. Hau, proba hoin bidala, ez? Bai, mesedez. Hortarako egiten dugu horren beste lan, gu bio, Patri. Horrelako gauzekin gozatzeko gero. Hori. Bai. Eta, emaion. Nik hartuko eta hau, satitxo hau. Bai, irugiar gehiago daukana, kasualidadea. Ez. Basamos amorra. Hau bapetxara, Ez talde horra geratzen. Baraskixek bebai mototzi puntua. Gero irugirran ketua, patia. Gozoa. Lagunok etxean iteko modukoa, benetan, Gomendagarri errezen dago. Eta ez daukago lan komplikazio handirik, Eta harakinai, eskatu aldiozue, harakinak irugiarra badauka. Pateak izaten dute normalean, esan. Aspizun bat ireki aldiazu bete honekin da, eta ero nik etxean erretzen dut, eta esateko, nik egin dut. Bueno. Hombre, hau, eskatzen bozu lan ninja ja dotuteta dena, bur bat. Baina, eskatzen du. Aurpegisa, Zeba. Baina zaien azuke indozu etxean. Labe asmatu behar izan duzu nola piztu, aber, aizea bai, aizea ez, goitik, betik. Hori zaila da, Bueno, aber zelan dauen entzalatxo hau. Entzala hau bai jarri eike, ez? Azkenean guk bi plateetan jarri dugu, zuei bidaltzeko argazkixa da erakusteko, baina hau bai aldo zue jarri lehengo aspizuna, da aldemenian granada entxalada olako plater kombinatu bat eiteko. Bai. Eta hau, bai ingo duguna orain. Nazi. Bai. Ondo. Eta platertxo batean. Eta platertxo batean atareko dugu. Eta hau, hau, edozein egunetan afaltzeko, Bai. Ondo datorren zerbait, proteina sartzen dugu. A ber, zeo seguro eskueman. Bai, itxaban, baina, ni ikusten diotolan, hemen da, eskumako begitxotik. Ez bagabizari, gero, burura jokosko. Bai, bota. Me cago en la leche. Ai, ama. Gogoratu Moiar Granadak, eta, eskerrak, Marga Gillo, bera bialdu zizkigun, eta, placer bat, oso ondo zein juzin egintuzten, eta asko ikasi genuen, ni beti esaten dudana, beti ikasten da, eta bidaiatzea oso aberasgarria da. Bidaiatu eta aldala bertako jenteakin egon, eta bertako gastronomiataz galdetu, ze beti, Benidorra inguruan egon gara, eta oporretan horra bueltatu gara nahi zazte santuan, pentsatu! Baina Benidor ez da zapalduko nek. Hemen daukazue, gure gaurko bigarren eskaintza. Eskarola, granada eta gazta entzalada. Zer irutzen zaizu. Ondo, granada honekin edo ze gauza gozo. Baita, ni, egizan, granada. Bueno, erosi izan dut, baina nahiz oso. Baina haue beste nivela. Oso ideia ona, Osua. Zer ditu? Hau erungo eta faltzeko nik. Vale, oron.
Lagunok, honekin, aste honetako txoriene, hasita geratzen da. Bihar arte.